Bueno, nik uste sentsazio onak izan dela. Ige da igual ez duela lortu bat, denak nahi genuen lehenengo bigarren postu hoi. Baina hirugarren hoi lortu deu, burrukatu genuen, eta nik uste segundu gutxitan gaudela botek. Eta, bueno, balorazio positiboa izan dela. Hala, nik uste bigarren egan den zerotik jumar deula. Eta ba, ikusi dugu estropa, bi estropa iragaztea lortu itxeula. Eta ba, hortagoaz, gu nik uste estropar bat atzegala iragaztea. Eta gero erantzunak aterako, ja, eta gogotxu gaude. Bandera ez badu lortzen, ba, bintzat, aber, estropa irabaztea, eta ez badu irabazten lortzen, ba, aber, bigarren postua, o aldan gora nagelditzea. Nei aurten egin ez baino azkarrago pasa zaite temporada, uste taldeak asko disfrutatula. Nik uste taldeain gaztea, kanterana betiko jendea izan gala, eta horrek asko itula. Asko disfrutatu deu, asko gozatu deu elkarrekin, sufritu deun bestela urte askotan, gozature bai, eta nik uste horrek gehiago baloratzea ekartzea izula, zure jendeak intzabiltzenen, eta nik uste balorazio handiko temporada indula.